hementxe gaude, Bai, bi sudurtzale, bai, alaxe da. Euskararen alde, Bai, sudurko saren izenean, Hori da. Ubiok, Jon eta Jon, horixe, Jons Berbi. Jons Berbi. Bai. Zenbat urte erabatozu? Ni okerrez banago, hasi zen, gutxuro gaitza 2005 urtean, uste, izan zala. Ba, 6 urte gutxo gara? Bai. Oso ondo! Earra, euskara! Bai, erra irutxuroko hitza, inolako behari gabe. Parke polito honetan egiten dugu urtero sudurkrosa. Jon Jaka da Antolatzaile eta eriko bat, Porrotxo Jaien talde batean ari geha lanean, eta, laugarren edizio hori ekingo dugu, eta nahi dizuegu, pixkat animatzea, irutxuroko hitzaren arpidedun izatea, orain badakizu, astekaria izango dela, eta oso importantea da euskararen aldeko prentsa sustatzea. Hortarako, sudurrak izerdituko ditugu, Xermantxo, irutxuroko hitzaren alde. Dudarik gabe. Inolako dudarik gabe. Hori da. Bueno, ez utzi sudurrak izarditzeari, ez da irutxuroko hitzako arpidedun izateari! Krik!